oso egora berezi bezala, berezi baina arraroa, zaie alderdi pixkat ekonomikotik eta bueno, egunerokotasunetik, ez, diru sarrerarik ez da bat ere. Eta irterak aldiz, bai, konsumitzeztana ez da ordaintzen, hori egia da, baina gastu finko betiko aldi. Pixka bat hor borrukan, nola gastu horiek kendu daitezken, zer egin daiteken diru sarreraik izan gabe gastu horiek aurre egiteko, eta gero herri txiki izanatik ez egun osoko, baina ordu batzutako langile batera dut. Egoera oso zaila da, hartu dien neurri guztiria da bai, langilei ere egiteko aukera gerraztuko die, eta bai, baina ere langilean ere koinata da, hemengo diru sarrera beste sarrera ez dauken pertsona bat da, eta nik ere ez, baina nik ordaindu behar diot, ez dela ni baino okarrago dituko da baina, orduan ez. Gauza bada, oain eragiten nahi dena, eta honek utziko dituen ondorioak izango da, ez da bat ez. Mundu guztie gabezietan izango da, diru faltan, premi DUEP familiako lehen premizkoa ez da taberna izango berriz ere, eta orduan pixka gu lehenengo aginduz zeun izteko, eta seguru aski irikitzeko izkeneko izango gea, eta gaina ondorio gehienak jasoko dituztenak gu izango da, ostalak orokorren eta komertzio txikia nintzeko. Gu Movistar bat ordaintzen egia, 200 euro hila. Deitzen duzu, honen aurren ze jarrera hartuko duzu, ze aukera eskaintzen duzu, eta ez dago aukeraik. Ez dago aukeraik, zu ordaintzen jarraitu behar duzu. Aukera bakarra baja ematea da. Claro, baja ematea, ez bat emago bezu, urtebeteko permanentzi bat sinatuta, ez bat bezu, bestela, ordaintzen zaitu behar duzu, ez da inongo du. Eta berdin gertan zaizu, esgaekin. Esgaen bat irakurren atzu, izugarrezko laguntza emango balute bezala, ordainketak malgutasunez egiteko aukera eskainiko zaizue, eta urte bukaera arte ez zaizue kobratuko. Baina urte bukaeran kobratuko zaizue eta. Konfinauta gehien bat, omen barron, edo etxen barron. Hau, ikusten dezen bezala, nahiko zauta da hau, destartalauta. Jake denbora daukegun, aprobetxatuz, gauz batzuk beste un normal batzuetan egiten duen gainetik, bezala, guain ja, almazenak eta beste sakon baten garbitzeko eta hola, eta bestela etxen. Alde batetik ikusten dugu ertaina, kaletan jendea etxabiatzen, baina hotelak irekita gare. Fronterak, lurrekoak kenduta, irekita gare. Orduan, jakinda, movimentu eta diela eraginkorrenak hauza batzeko, neurriek ez dirartzen, ez? Orduan, nik uste, alde hortatio zorratzagok izan behar ziren neurriek, gu txiki geha, enpresari txiki geha, ugatako golako gozai. Gu asoziazioan gaude, eta horren bidetik, Gipuzkoako asoziazioan, bidatzen nahi gauzaleak, baina normalen ez da bidatzen. Orduan, nik uste, egoera hortan gaude, asko luzeagoa izan behar da, bidaztoi baino, nola baita esateko. Lokala bakoitzen nahi izan, renta pagau, personalan gastuk, sartu berri zaren maileguk bai edo ez, orduan oso desberdinak. Nik uste, urte batzuk darmagula hemen, gaizki, txarra da, derrigortzen, sarreraik, diru sarreraik ez bat dira daukezu, momentu baten, gauzak, zertzen dira. Baina, momentu honetan berri sartu direnak, barri daukate, baina bat eta ordein dira behar dezu. Gastuk desentek die, eta gana baten. Ikusten pixka baten hundik datozen irten bideak eta ze udaletxeak, instituzioek, eta ze eskaintzen diguten edo zer eman behar diguten. Eta pixka bat nik uste horraziko garela ikusten guztionen ondorioak edo, ez? Jakin daia aurrez, segurazki labur esateko galtzen aterako gara, autonomo gehienak. Egoera hau asko luzatzen baldin bada, batzuk batak etxi beharko dituztela. Nik ez dut ikusten, hau 15 eguneko afera bat izango balitz, segurazki gehienak, modu batera edo bestera, buelta emango genioke. Ez dakit esaten epea, ez dakit hilabete batean edo 3 hilabetetan, baina buelta emango genioke.
ikusita azkeneko adierazpenak eta esaten ari direla, agian hau luzatuko dela, hilabete bat, bi, nik uste hori izango dela oztopo bat gaindiezina gehienentzako. Nik kasu horretan zortea daukat, eraikuntzan ere lan egiten dudalako, eta hortik bermatzen dut soldata, eta hortik bermatzen dut hipoteka ordaintzea, naiz eta orain ere geldi gauden. Baina, behintzat lana daukat, eta hipoteka ordaintzen jarraitzeko aukera badaukat. Orain, tabernak sortuko dizkidan galerak, itxita edukitzeagatik, nire kasuan adibidez, nik gastu fijoak dauzkat, taberna iriki gabe gastu fijoak dauzkazu, nik eta edozein autonomo. Nik zenbaki batzuk botatzen egon naiz eta niri iriki gabe gastu fijoetan 3.000 euro dauzkat hilabetean, gutxi gora bera, izan daiteke pixka gehiago, pixka gutxiago. Orduan, 2 hilabetetan 6.000 dira, 3 hilabetetan 9.000 dira. Nik ere ez daukat ingenieri baten soldata, esan nahi dute. Soldata oso handiak behar dira, gastu guzti horiek kubritzeko modu batean. Orduan, egoera txarra da, benetan, txarra da, nik uste negozio asko itxi egingo direla, eta bestela asko gehingo dute zuloa, eta egongo dira hilabete asko edo urteak zulo horri buelta ematen. Etorri ziren bankuen abusoak hipotekarekin, swapak, nire kasuan tokatu zait, hauetako mobideak ukitzea, bankuarekin epaiketetan egon naiz, badakit ni bezala autonomo asko egon direla, urte zailak izan dira, eta nire kasuan behintzat, pixkat buelta ematen ari nintzanean ez, ator hau ez. Eta nire erantzat hemen 14 urtekin behar ditut apirilean, eta gaur da eguna, aldudana esan, ez dudala eduki hilabete bat lasaia. Esan nahi, iriki nuenetik beti egon da zerbait, krisiaz baldin mazen bankua zen, bankua ez baldin mazen birusa, egia esan, azkeneko hamarkada oso zaila izan da. Oso zaila izan da.